errigoraren balioak eta osatzen duen kate guztia, nekazarien laguntza ematen diona guri gu prozesua egiteko eta ekoizleen betetzen duen prozesu guztia oso polita da. Eta gero euskararen bultzadana, prozesuaren frutua, euskara ematen dioten bultzada, da kate polita eta kate oso beteta, Lehenengo urtean, Errigora arron izen zuen jende asko ezagutzen, zeren normala den proiektua hasieran jendea ez du hainbeste ezagutzen, baina gero nola guk arron izen gaude lantegia, guk lantegian Errigoran sasian sartzen dugu, pizkanaka ikusten, zeren orain justo 10 urte egin behar dute Errigora gu hasi ginen hasieratik, eta 10 urte proiektu honekin. Eta pozik eta ikusten dugu urtero pizkanaka handitzen ari dela, politago egiten ari dela, jende gehiago ailegatzen dela, eta ikusten dugu hau ez duela bukaera, hau jarraitu egin behar dugula Errigoraren proiektuarekin. Oso harro sentitu naiz komunitate hontako apartaidean naizelako. Munduan dena aldatzen da. Nik banekin bileratatik buru jabetza elikaduran lortzea zala helburutako bat, beste bat euskara indartzea, baina ezke gaur bertatik bertara ikustea izugarria izan da. Eskuz esku aldatzen du, dirdira diamanteak, txoriak abia eta arnasa amora. Auzolana, baserritetako elkartasuna, euskararekiko maitasuna, gehi laguntzen, hemen gertatzen dena Nafarroan, salbu edukitzeko gure euskara maitia. Dena aldatzen da. Euskara berreskuratzen ari da, eta hemen gauden lekuan Angel Iturriren semea euskalduna da. Dena aldatzen da. Eta aurten berriz luzatuko zaigu gomita eta gu plazera handizunat heldu gira. Gauza hainitz ikasten dugu, gaur ere zaintxuriak nola landatu, nola ikoztu, eta boatetan eman arte ze bide egiten duen, benetan ahitua gelditu naiz eta iduritzen zait merke patzen dugula lan izigarri hori. Aupa Errigora. Bueno, nik malkotan, baina malkotan pozez. Nik gaur hemen sentitu dudana izan da kriston poza, Euskal Herri mailan eta nazio eraikuntzan horrelako egitasmoek duten garrantzia. Hau da, ez da bakarrik hizkuntza, ez da bakarrik kultura, ez da bakarrik jendartea, auzolana da eta eredu berriak martxan jartzea da. Errigora eredu berri bat da, kontsumitzeko eredu berri bat. Lehen sektorea da, arnasa hartzea bezain garrantzitsua da elikatzea. Gure herria elikatu ezin badegu, ezkera biziko. Beraz, gora Errigora. Aupa Errigora! Gora Errigora! Gora Errigora!